Arratsaldeon eta ongi etorri Donostia Sustainability Forumek antolatutako saio honetara. Dakizuenez, foro hau EHUren udako ikastaroen baitan sortu da, Donostiko udalaren, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Kutxa Fundazioaren laguntzarekin. Etaren helburua da, klima aldaketaren, biodibertsitate galeraren eta bioetikaren arloko zientzia eta ezagutza gizarteratzea. Ni Neubana Galarraga aiestara naiz, Eluiar zientziako komunikatzailea, eta gaurkoa gidatzeko ohorea eta ardura daukat. Eta plazer bada zuekin egotea, eta plazer bikoitza gainera, gaurko protagonista oso gertukoa dudalako eta aspaldiko ezaguna. Ibon Kanzio Uriarte da, bere izena, eta ekarri digun gaiaren izenburua hauxe. Arrak, ar eta arrainak eme, ingurumena eta sexua urazpian. Mila esker Ibon gurekin egoteagatik eta horrelako gaiarekin batera. Zu badakizu sexua urazpian jarrita gaiari, noski, arrakastaia aseguratuta daukazula, baina badakigu ze komunikatzaile ona zaren, eta ez bakarrik komunikatzaile ona, irakurriko dizuet pixkat, kurrikulumaren laburpena, jakiteko nondik nora datorren. EHUko Zientzia eta Teknologia Fakultatean irakaslea da 2000. Urtetik aurrera eta ingurumen kutsadura eta toksikologia masterreko zuzendaria izan zen 2010 eta 2020 bitartean. Ikerketari dagokionez, zelulen biologia ingurumen toksikologian ikerketa talde kontsolidatutuko ikertzailea da Plentziako itsas estazioan. Bere ikerketa lerro nagusia da arrainen, sexu ezberdinpenaren azterketa, zelularrak eta molekularrak egiten ditu eta aztertzen du nola eragiten duten ingurumen baldintzek, bereziki kutsadurak, bereizketa horretan alegia, arrak ar eta emeak eme bilakatzen ote diren beti edo ez, gaur kontatuko digu. Eta orduan besterik gabe, zurea da hitza, 50 minutuz, nire kontu. Eskerrik asko, txalo, mesedez. Barkatuko diazuen txikitsua naiz eta txikitsua naizenez, mugituko naiz emetik eta hor atxean ez naiz egongo. Esan dizueten, ni zelulen biologian aritu egiten naiz, nire tresna mikroskopioa da, PCR-ak egiten ditut, DNA-arekin lan egiten dut, pixkat aspergarria jende askorentzako, baina guzti hori baliatu egiten dut sexuaren azterketarako. Eta sexuan hori ezaion interesgarria iruditzen. Egiten dudan ikerketa hori arrainekin egiten dut, eta emetik arrainak musu ematen dizuete, eta lan egiten dut Plentziako itsas estazioan. Kontatuko izuet bertan zer egiten dugun, eta kontatuko izuet zenolako zailtasunak sorterazten dira sexu ugalketan, itsasoan bizi diran hainbat animalientzako. Ongi? Ongi. Danok uste duzue oso garrantzitsua dela duzuen sexua. Ni mutila naiz. Eta beste batzuk neskatoa zaete. Eta, gizakian asko hitz egiten da, sexu izaeraz. Kontatuko dizuet arrainetan, agian gauza horiek horren garrantzitsuak ez direla. Ia, gure ikerketa taldeari dagokionez. Gero bueltatuko naiz diapo honetara, baina nire ikerketa taldea nire deitu egiten dut palpatien taldea. Palpatie badakizue noizbait, aukeratu egin zutela papa bat, eta papa hori emakumezkoa sortatu egin zela. Eta arez geroztik, omen dago Batikanon pertsona bat palpati duena izena, eta aukeratu egiten dutenean papa berria, ikutu egiten dizkio testikuluak jakiteko benetan gizonezkoa otedan. Hori da guk egiten duguna gure laborategian. Juten gara ingurunera, eta arrainen barrabilak ikutu egiten ditugu, jakiteko emetuta dauden edo ez. Eta kontatuko izuet gerora, horrek zer esan nahi duen. Gure Euskal kostaldean, hainbat lekutan, hainbat arrainekin lan egiten, aurkitu izan dugu, beraien barrabiletan, arrautzak ekoiztu egiten dituztela. Hau dira arrak feminizatuta daudenak. Beraz horren inguruan hitz egingo dizuet. Baina lehenengo eta behin, guazen ikustera gauza oso garrantzitsu bat. Eta hau da gauzarik eta garrantzitsuena, ni biologoa naiz. Eta hau da nire jangoikoa, Darwin. Eta nire ikasle guztiei esaten diet, eta hemen badago norbait, Darwin gelan dagoenean, danak zutunik jarri behar duzue. Beraz, Darwin gelan dagoelarik, danok zutunik. Danok zutunik, hemen gure jangoikoa dagoelako. Eta gure jangoikoa gelan dagoenean, danok horrela, makurtu egiten gara, eta eseri egin zaitezkete.
Bueno, zergaiti da Darwin garrantzitsua biologoentzako edo gizateriarentzako. Berak azaldu egin zigun, guk hemen daukagun bioaniztasuna nondik datorren. Esan sortu berez jangoiko batek sortuarazi egin zitulako. Gaur egun ditugun izaki bizidun guztiak, evoluzioan zehar moldatuz beraien ingurunera, aldatuz jundira. Eta horrela, izan da, the survival of the fittest. Bai, hobeto doitua dagoena, bizi iraun egiten du. Bueno, Darwinek burukomin bat zeukan. Eta burukomin hori zan sexua. Sexua berak esaten zuen paumaren lumak ikusten zitunean, kriston burukomina sorterazti egiten zitzaion. Porque pauma da espezie bat, baina emea eta harra guztiz desberdinak dira. The survival of the fittest nola da posible sorteraztia espezie bat, non aleen erdia mota batekoa den, eta beste aleen erdia beste mota desberdintekoa den. Eta gainera, pauma harra, dauzka horrelako luma koloretsuak, eta oianean bizidan tokian, erakutsi egiten dizkio bere lumak, bai emeari, baina baita han bizi daiteken tigreari. Beraz, ez dio bentaja evolutiboa handirik ematen kolore horiek ematea. Bai? Ongi, gerora, bere azken liburuan, bai esan zuen, ez da bakarrik bizirautea, baina baita ugaltzea, zure ondorengoak izateko. Eta zure ondorengoak izateko, erakutsi behar duzu, eres un gallito. Bai? Ongi, hori da Darwinek egin zuena. Baina, gatozen gauza garrantzitsuetara. Ia, altza eskua hemen zaudeten ar guztiak. Mutil guztiak, altzatu eskuak, anatzean zaudetenak ere. Bueno, informatu egiten zaituztet, oso garestiak zarete espezierako, eta hau ez kontatu emetik kanpora. Bueno, hori, Maynard Smithek plazaratu zuen 20. gizaldian, berak sorterazi zuen evoluzioa aztertzeko metodo berri bat, jokuetan oinarritu egiten zana. Bueno, baldin badago ugalketa sexuala, egon behar du beste ugalketa mota bat, hori da, asexuala. Ongi, guazen ikustera, ugalketa sexualan, eme bat baldin badaukagu, eta ugaltzeko baldin badauzka 20 unitate energetiko, demagun 20 euro, eta organismo berri bat sortzea balio baldin baditu 10 euro, 20 euro hoiek erabilita, sorterazi izango ditu, bikume. 20 euroekin, bikume berri sorterazten ditu. Ongi guazen ikustera ugalketa sexuala. Ugalketa sexualan, ezagutzen dugun ugalketa sexuala ez da bakarra, baina da ugariena, anisogamian sexu batek egiten du energia gastu guztia. Hori da emea, ekoiztu egiten ditu, obosituak, energiaz beteak. Eta harrak ez du energiarik apenas erabiltzen, eta sorterazi egiten du bolido bat, Ferrari bat, duena materiale genetikoa. Eta trukatu obosituarekin sorterazi egiten da organismo berri bat. Ongi, emeak ditu 20 unitate, 20 euro, gastatzeko. Eta horiek inbertitzen ditu organismo berri baten sorrera. Zenbat balio du organismo berri batek? 10 euro. Beraz, obosito bakoitza, arrauts bakoitza, balio ditu 10 euro. Espermatozoideak egin behar duen gauza bakarra, da aurkitzea obosito hori, eta sorteraziko da ondorengo berri bat. Beraz, hasi gara bi individuotik, eta bi individuetatik hasita, sorterazi ditugu bi individuo. Baina hori, kasurik eta oberenean. Zeren danok hemen ezagutzen ditugu espermatozoideak, jarri dituguneak inguruneak, eta ez dutenak obositoa aurkitu. Beraz, bi individuotik, gehien bat, lortuko ditugu bi individu. Hau da, individu batetik, individu bat baina gutxiago. Ulertzen duzue? Hau da, evoluzioaren karreran, sexu ugalketa ez da bat ere abantaiatsua. Ugalketa asexualan, ugalketa da bikoitza. Eta hori evoluzioan, esan nahiko luke, sexua desagertu egiten dela. Ongi, badaude izakiak eta animali metazoak
ugaldu egiten direnak asexualki. Hori deitzen da partenogenesia. Badaude batzuk, bakarrik partenogenesis ugaldu egiten direnak. Beste batzuk ugaldu egiten dira sexualki, eta behar dutenean asexualki. Deitzen da partenogenesia edo jaiotza virginia. Eta hori, antza, gizakian ere posible da, zeren badago liburu bat, non ama virginiak asexualki sorterazi zuen ondorengo bat. Beraz, ugalketa asexuala posible da. Ongi, arrak dira garestiak, arrainak, bakizue badagoela arrain bat non bakarrik emeak dauden. Bakarrik emeak daudenez, deitzen da Amazon moli, edo moli amazonikoa, amazonasak bezala. Bueno, espezie hau beira non bizidan, Mexikoko golkoren inguruan, ez Amerikako golkoan. Eta Mexikoko partean, gertatu egin zan, bi espezien arteko hibridazioa. Poecilia mexicana eta Poecilia latipina egin zidan elkarren artean ugaldu. Eta sorterazi zuten hibrido bat, bai? Mando baten moduan. Baina mando hau ugalkorra da. Ongi, espezie berri hau, Poecilia formosa, gure moli amazonikoa, bakarri daude emeak. Eta sorterazi egiten ditu obosito, arrauts, diploideak. Ez du materialia genetikoa zatitzen. Eta obosito hori bere metabolismoa hasteko behar du espermatozoide bat. Erabili egiten du bere gurasoak ziren espezien espermatozoidea, ernaldu egiten du obositoa, baina bere materialia genetikoa, plaf, bota egiten du kanpora. Ez du erabiltzen. Hau da espezie bat, non emeak klonatu egiten dira. Asexualki ugatzen dira. Erabiltzen dute espermatozoidea bakarri metabolismoa pizteko. Ez dituzte arrak behar. Beira non bizi dira hor Sonoran, baina dago populazio bat ere Floridan, ez dakit Trumpek zer pentsatuko duen. Ongi, eta alderantziz bada posible? Badago androgenesirik, espezierik non arrak beraien kabuzu galdu daitezken? Joder, eta bai, badago bat. Eta non aurkitu egin da? Iberiar penintzulan. Hau da, el macho ibérico, bai? El macho ibérico, hau deskribatu zan oindala 3 urte, eta da bi espezien arteko hibridoa. Bizi da ibaietan, bai Portugalen eta bai Espainiaren hegoaldean, eta berez, arrak sorterazi ditzazkete emeak. Eta hau da oso komplexua, Ongi, hemen daukagu gure espezie hibridoa, kalandinoa, dala triploidea edo tetraploidea. Eta hau da, sorterazi zuenetariko espezie bat, Pirenaikus. Bai? Ongi, ditugu arrak eta emeak. Ez da espezie bat non ez dauzkagun emeak. Eta ugaldu daiteke arra emearekin. Normal. Baina identifikatu dira, hibrido hauetan daude triploideak eta tetraploideak, sorterazi egin ditzazketenak obosit, espermatozoide diploideak, eta ernaldu egiten dute beste espeziaren obosito bat, baina bere materialia genetikoa ez dut erabiltzen. Beraz, dago posibilitatea, bakarrik arrak izateko emearen materialia genetikoa erabili gabe. Bai? Pues hau da el torito toro, con sus huevos de oro. Ongi, hemen ez dago ugalketa sexualik. Zer da ugalketa sexuala? Daukagu A eta B individua, emea eta arra. Eta materialia genetikoak nahaztu egiten dira. Zergaitik da komuna ugalketa sexuala. Zergaitik animali guztiak ugaldu egiten gara sexualki. Ugaldu egiten gara sexualki, heterosia beharrezkoa dela. Ematen digu indar hibridoa. Badakigu Darwin, ezarete altxatu behar. Eskondu zela bere lenguzinarekin. Ez da egokiena. Bueno, ni nator bakiotik, eta bakion daude lenguzuen arteko, bai, eskontza
asko. Baina danok ezagutzen dugu Espainiar koroan zenolako eragina izan duen lehengusuen artean eskontzea. Zer da sexu galketa? Sexu galketa da musa jolastea. Bai? Egiten dituzue material genetikoak nahaztu eta generazio bakoitza, urrengoko generazio bakoitza, dauzka karta berriak. Dauzka karta berriak evoluzioaren karrera korritzeko. Bai? Horregaitik ugalketa sexuala da komuna. Ongi, baina zer esan dizuet lehen eta sekretua dena eta ezin duzuena hemetik kanpo kontatu? Zer da garestia? Arra garestia gara. Ongi, eta salbuetxi egiten baldin badugu gure gorputz serranoa. Ongi, horri ditzen zaio hermafroditismoa. Hermafroditismoa goazen jartzera emearen baitan espermatozoideak ekoizteko gaitasuna. Eta hemen daude matematikak. Hemen daukagu eme bat daukana posibilitatea espermatozoideak ekoizteko, emeak dauzka 20 unitate, 20 euro gastatzeko, eta ekoiztu egiten ditu 2 ovosito. Eta ekoiztu ditzazke hainbeste espermatozoide. Hemen daukazue beste bat, ekoiztu egiten ditu 2 ovosito eta hainbat espermatozoide. Eta hermafroditismoan normalean ugalketa izaten da gurutzatua. Ongi, hemengo espermatozoideak egin behar dute beste individu baten ovositoa ernaldu. Beraz, hemen ikusten duzue, ovosito guztiak topatuak baldin badira espermatozoide baten bitartez, 2 individutik 4 individu. Kasuriko berenean, zeren espermatozoide batzuk ez dute ovositorik topatuko. Beraz, hemen matematikak dirazko sobeagoak, bai? Batetik lortzen dugu ia 2. Ia ugalketa asexualan gertatzen dan moduan. Bai? Eta gainera daukagu sexuaren abantaia. Musa jolastu egiten dugu. Bale? Ongi, hau dela eta badaude hainbat animali hermafroditoak direnak. Badaude arrain batzuk, hemen asko daudenak, krabak, bai? Hermafroditoak direnak. Protxobeak, bai? Lanpernak, dira hermafroditoak, zirripedo guztiak. Hainbat molusko dira hermafrodito. Bai? Eta hori abantaia bat da. Zu imaginatu, zara arrain bat, bizi zara itxasoaren sakonean, ez dago argirik, ez dago diskotekarik. Eta zu bakarri zaude itxasoan, eta topatu behar duzu bikote bat. Eta topatu egiten duzu bikotea, iluntasun eta sakontasun hortan, eta ara non zu arrazaren eta bestea ere arra den. Me cago en los indios. Ezin zaitezke ugaldu, baina hermafroditoa izanik, topatuko duzun edozein beste alerekin, ugaldu izango zara. Abantaia bat da. Ongi, dago arazo bat. Eta arazo hori da Batemanen printzipioa. Hemen daukazue gure laguna Bateman eta sexu hautespena. Ia, emeak profesionalak zarete. Arrak profesionala gara. Eta nahi ditugu gauza desberdinak. Emeok, arrok baino energia gehiago inbertitu egiten dute ugalketan. Eta beraz nahi dute aitarik eta onena. Eta hautatu egiten dute. Nahi dute Brad Pitt. Ongi, emeak, beraz, denbora gehiago ematen dute hauteraketan. Arrak, aldiz, promiskuagoa gara. Ez dugu inbertitzen ugalketan. Eta zenbat eta gehiago ugaldu, gure geneak gehiago sakabanatu egingo dira. Beraz, behar ditugu ahalik eta bikote gehien. Eta horretarako inbertitu egiten dugu kolorean, abestu egiten dugu, rugbyan jolastu egiten dugu, eta jipoitu egiten gara eme gehiago lortzearren. Eta kalitatea ez da horren garrantzitsua. Bai? Horren ondorioz, baldin badaukazue izaki hermafrodito bat, non daukazuen izaera femeninoa eta maskulinoa batera, sorteraz egiten dira sex wars. Eta alde maskulinoa saiatu egiten da, alde emea gorputzitik ateratzen, eta alderantziz. Eta beraz, izaki hermafroditoak evolutiboki izaten dira espezie oso gazteak.
Evoluzioan zehar normalean espezie hermafroditoak bukatuko dute sexuak banatzen. Eta bilakatuko dira arrak eta emeak. Baina badago beste aukera bat, eta hori da izatea hermafrodito sekuentziala. Orain emea naiz, orain arra naiz. Eta hori da gure marlinek egin beharko zukeena. Gure, nola da, paiaso hori, Nemo arrainak, gertatu egiten dena da, anemona oso garestia da, arrezifean, da Donostian etxe bat izatea bezala. Bai? Eta beraz, etxe hortan bizi da bikote bat, arra eta emea, eta bapo jaten dute. Bai? Eta arrezifean dauden besteak ez dutenak etxerako biderik, ezin dute ongilan, eta orduan txikiagoak dira. Txikiagoak direnez, ezin dituzte obosito asko ekoiztu, eta danak arrak dira. Ongi, orain dator barrakuda, eta barrakuda egiten du Nemoren ama, Koral. Eta bertan dago Marlin, bere aita, haundia da. Dago leku berri bat etxe batean, juvenil bat, sartu egiten da anemonan, txikiagoa denez, hoboto doituago dago arra izateko, eta Marlin haundiagoa denez, hobeto doituago dago emea izateko. Eta 24 ordutan, sexua aldatu egiten du. Bai? Hori, eksan nahi du, Marlin ez du inoiz Sydneyrako bidea egingo Nemoren bila. Hangi, hori gertatu egiten da ezagutzen dituzuen hainbat arrainetan. Hori gertatu egiten da urraburuan. Hori gertatu egiten da biziguan. Nola deitu egiten diozue bizigu txikiari? Nola deitu egiten diozue bizigu txikiari? Pantxoa, Pantxito. Bai? Bueno, Pantxito da arra. Bai? Eta bizigua, gustatu egiten zaiguna, daukana hemen mantxa beltza, da emea. Gabonetan jaten duguna. Normalean arrain hauek, lehenengo 2 urteak, egiten dira ugaldu argiza, eta 2. urtegarrenean, 3. urtegarrenean, sexua aldatu egiten dute. Badaude beste arrain batzuk alderantziz egiten dutenak. Hori da dontzeia, nire etxean txilipitxerue. Txilipitxerue alderantziz egiten du. Bai? Alderantziz egiten du, txikiak izaten dira emeak, eta arrak dauka haren bat. Eta haren bat gorde behar duenez, haundia behar du izan. Desagertzen denean ar hori, emea haundiena, bihurtu egiten da arra. Eta ikusten da, kasuntan nola, gona da, aldatu egiten dan. Hau da, urraburu batetan atera nuen argazki bat, eta hau da, sexu aldaketa gertatzen ari dan bitartean. Testikulua degradatuko da, eta ovarioa garatzen da. Espeziontan alderantziz, ovarioa degradatu egiten da, eta hasten dira espermatozoideak ekoizten. Beraz ez daukazu konfliktua gorputz berearen baitan. Ongi? Ongi, honekin, nahiko argi gelditzen da, sexua nahiko gauza labila dena arrainetan. Torain goazen ikustera nire ikerketa lerroa. Ongi, hemen duzue hormona sintetiko pare bat, erabili egiten direnak umeak ez izateko piruletan. Bate da etinilestradiola, da estrogeno potente bat, eta bestea progestina bat oso potentea. Ongi, 60. hamarkadan hasi zinetenean emakumezkoak pilula hartzen, gero, txizagiteakoan, horko hormonak agertzen hasi ziren ingurunean. Eta hormona horiek oso potenteak dira. Bai? Hau da gertatu egiten dena. Testosteronatik sorteraz egiten da estradiola, entzima hau aromatasa ez baldin badaukazue, testosterona daukazue, eta garatu egiten zara argiza. Eta estradiola garatu egiten baldin baduzue, orduan eme giza garatu egiten zara. Bueno, hemen dituzuen konposatu guzti hauek, etinilestradiola, genisteina, bisfenola, hori dira konposatu kimikoak direnak estradiolaren antzekoak. Eta agertu egiten dira ingurunean, plastikoa botatzen ditugulako ingurunera, eta txiza egiten dulako ingurunera, eta hartzen ditugun farmakoak orduan ingurunera llegatzen dira.
Eta horrek esan nahi du, estradiolaren antzeko hormonak, jaurtik egiten ditugula itxaso, ur mediora, edo testosteronaren antzekoak direnak. Ongi, hemen daukazuen irudia, hau da Holandako araztegi baten urpean egindako neurketak, jarri zituzten plastiko batzuk metatu egiten dituztela kutsatzaileak, aztertu egin zituzten, eta hor, aurkitu egin zituzten kimikoen izenak agertu egiten dira. Eta letraren tamaina adierazi egiten du kontzentrazioa. Bai? Horrek esan nahi du, bertoko arrainak bizi direla gauza guzti horietaz inguratuta. Beitzu, kafeina. Bai? Arrainek ez dute kaferik hartzen, baina gu bai, eta txizagiteakoan kafeinarekin daude esposatuta. Beira, daukazuena dimetoatoa. Dimetoato da kontzentrazio altuenagoan dagoena. Da insektizida bat. Eta insektizida hori estradiolaren antzekoa da. Badaude, adibidez, estrona. Hemen, dietiletilbestrol. Hau da, konposatu estrogeniko bat. Daude, hainbat konposatu direnak hemen hormonaren antzekoak. Eta ditugu arrainak, beraien artean egiten direnak mugitu. Gu, laborategian egiten duguna da gene espresioa aztertu. Zer da gene espresioa? Zer da gene bat? Zuek zarete homo sapiens, bale? Homo sapiens sapiens. Eta daukazue genoma bat. Eta genoma horretan dituzue 23.000 gene. 21.000 liburu. Baina doanok duzue zuen liburutegian, libururen bat, ez duzuela sekula santan irakurri. Baina badaude beste liburu batzuk askotan irakurri egiten dituzuenak. Zuen zelulak berdinak dira. Dituzte geneak batzutan irakurri egiten dituztenak, transkribatu. Eta ekoizten dute RNA mesularia. Eta RNA mesulari horretatik sorteraz egiten da proteina. Bale? Ongi. Hemen duzu ugaztun bat. Eta ugaztun horrek ekoiztu egiten du, zer ekoiztu egiten du ugaztun batek? Zergaitik gara ugaztunak? Gaur goizean begiratu naizenean izpiluan ikusi dut ditudala 2 ugatz. Eta ditut ugatz, zetarako? Esnearen ekoizpenerako. Eta hemen daukago adibide bat. Bai? Ongi. Ni homo sapiens sapiens naiz. Esnean dago proteina nagusi bat, kaseina. Bai? Ni daukat nire genoman kaseina genea. Bai, badaukat kaseina genea, baina ez dut inoiz liburu hori irakurri. Bai? Nork espresatu egin du inoiz kaseina genea. Horretarako behar duzu ugaztuna izan, emea izan, haurdun egon, eta ume bat izan. Hori gertatuko denean, liburu hori espresatuko duzue. Hori da gu laborategian egiten duguna. Begiratu egiten dugu geneak nola espresatu egiten diran, eta esaten digu, hau da har bat, espresatu egiten duena hemen geneak. Eta nabi egiten dugu, bip, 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 bisa. Bale? Esateko, konposatu bati esposatua dago individua. Hori da egiten duguna, bale? Adibide bat, hemen duzu zebra arraina. Eta zebra arraina, dala laborategiko arrain amankomun bat, laborategian esposatu genuen hainbat konposatuekin. Adibidez, estradiola, da gu daukagun hormona femeninoa, edo etinil estradiola, da pilulan dagoen estrogeno fisiologikoa, edo tertoktilfenola, da gure saboietan erabili egiten dugun surfaktante bat. Esposatu genituen arrain hauek, eta esposatuta gero, ikusi genuen, nola harrak, espresatu egiten, sorteraz egiten zuen proteina bat, eta hemen daukagu bat berarekin lanean ari dena, bitelogenina deitzen dan proteina. Gure arrain hemen gibela, espresatu egiten du bitelogenina, eta gero, dijoa arrautzetara, eta orduan arrautzak handitu egiten dira, ernalduak direnean elikatzeko embrioia. Emeak ekoiztu egiten dute, harrak ez.
Baina esposatu egiten ditugunean konposatu hauekin, plaf, igo egiten da espresioa. Bai? Larbak heldugabeko indibiduak dira. Ez dituzte proteina hauek espresatu behar. Eta ikusten dugu, larbetan esposatu egiten ditugunean, espresatu egiten dutela genea. Horrela erabiltzen ditugu. Argi? Bai? Ongi. Ni ze arrainekin lan egiten dut. Inok ez du arrain honekin lan egin nahi. Korrokoia. Bale? Lasuna. Bizkaian. Korrokoia, hau da, Bermion frantzunatzen ja ez dago gune hori, eta hemen oso loia zegoen, eta gustatzen zaio gune loietan bizitzea. Eta bizi irauten du. Guretzako da zentinela. Esaten digu ingurunean zer gertatu egiten dan. Hemen ez da askorik kontsumitzen, baina hainbat lurraldetan nahiko garestitsua da korrokoia, bale? Eta asko jaten dute. Ongi. Bueltatuko gara lehengo irudira. Bueno, gu aztertu egin ditugu hainbat itsasadar, badakite Gipuzkoan oso urruti ikusten dela Bizkaia, eta horregaitik jarri dizuet Bilbo, bai? Itsasadar desberdinetan hartutako animalietan ikusi dugu harrak ekoiztu egiten dituztela arrautsak barrabiletan. Beira hemengo irudi hau. Hemen dituzue espermatozoiden flageloak. Hauek dira meiosi aurretik espermatozoideak sorteraziko dituzten zelulak. Eta zer dira bi hauek? Seguro astero honelako bi afaldo egiten dituzuena. Dira bi arrauts. Hemen daukazue folikulo espermatiko bat, espermatozoideekin, eta hemen bat, bi, hiru, lau arrauts. Eta harrok ez ditugu arrautsak ekoizten. Eta oso garestia da arrautsak ekoiztea. Baina kutsaduraren poderioz sorteraz egiten dituzte obosituak. Ongi, gu kontzentratu ginen 2007 urtean aurkitu genuenetik Gernikako itsasadarrean. Gernikako itsasadarrean uztailero edo ekainero juten gara eta lagindu egiten dugu Gernikako itsasadarra. Eta bertan, ikusi genuen 2007 urtetik 2018 urtera, beti azaldu egiten zitzaizkigun harrak zeuskatenak arrautsak barrabiletan. Eta horiek jarraitu egin ditugu aztertzen. Ongi, zer egin dugu ere? Bueno, egin ditugu korrokoi hauetatik espermatozoideak sortu, porque naiz eta arrautsak ekoiztu egiten dituzte espermatozoideak, eta atento egon, hor ikusten dira espermatozoide batzuk mugitzen ziren oso azkar, hori dira osasuntsu dauden korrokoiak, eta hauek mugitu egiten dira motelago. Dira kalitate txarragoa duten espermatozoideak. Ongi? Baina zer gertatu da? Karo, Gernikako araztegia oso gaizki funtzionatzen zuen. Eta jaurtik egiten zuen justo Gernika bukatzen deneko tokian, oso volumen gitxi urarena. Bai? Eta orduan erabaki zuten oindala urte batzuk, egin behar zela desbideratu horko araztegia, eta 2021 urtean egin dute guztiak kanalizatu, eta araztegia desbideratu dute Lamiaranera, Bermiora. Eta oin, jaurtik egiten du, itsaso zabalean, ez itsasadarrean. Beraz, ustegu, change may come, aldaketa etorri behar du. Orain, Gernikan, ez dira kutsatzaile hauek ingurunera jariatzen. Gu, urtero lagindu egiten genuen Gernikan, badakizu zientzilariak, pobrea gara, eskekoa gara, beti diru eske, eta beti inoiz ez dugu ulertzen. Bueno, baina gu lagineak baneuzkan, eta geneuzkan gordeta. Eta geneuzkan gordeta gure biobankoan. Plentxako itsasestazioan daukagu biobanko bat, kriobanko batekin, eta hor gorde egiten genitun laginak. Eta erabaki genuen, 2018raino aztertuta geneukan egoera, guazen aztertzera 19, 20, 21, 22, 23, 24. Eta guazen ikustera zer gertatu dan, aldaketa gertatuta gero. Ongi. Hau da ikusi duguna, geneukan 2018 urtera arte aztertua,
2019 intersex asko dauzkagu, asko obosituak ekoiztu egiten dituztenak, 2020an baita, 2021an rekord, arren erdia baino gehiago arrautzak ekoizten zituen testikuluan, eta 2022tik aurrera, 0 patatero. Bai? Hau da, Eusko Jaurlaritzan musuak emango dizkigute. Ongi, ez bakarrik hori, ez da berdina izatea testikuluan obosito bakarra edo obosito asko. Horri deitzen zaio, larritasun indizea. 2014 urtetik aurrera, larritasuna emendatu egin zen. Eta 2021an larritasuna oso handia zen. Hau da, zeuden testikuluak, zeuden ia guztiz obositos beteta. Eta hala ere, 2022 urtegarrenean, desaparezio. Ongi, guazen ikustera gure markatzaileak, hau oso zaila da ulertzeko, baina oso erreza ikusteko. Hau da, biologia molekularrean, religion. Hartu egiten duzunean, edozein animalien euneko RNA, azaldu egiten zaizkizue, bi banda hauek. Dira, 18S eta 28S. Eta gu, egiten genuenean, ovarioarena, apenas ez ziren agertzen. Eta azaldu egiten zan banda, zan 5S, deitzen dan unitate bat. Eta intersexetan, zerbait in between, zeukan arren berezitasuna den banda bi hauek, baina baita emeena. Hau da ikustea eguzkia eta ilargia. Eta horrekin esan dezakegu arra den, emea den edo intersex den. Ongi, eta karo, korrokoia ez zaio inori gustatzen, baina nori ez zaio gustatzen bokartak edo antxoak jatea, edo sardinak jatea, edo makarela jatea, edo legatza jatea. Bueno, jun ginen gure itxas merkatuetara hartu genitun laginak eta aztertu genuen ia gai izango ginean aztertzeko arrak eta emeak. Hemen daukagu 5S, hau nertu dezakegu bere altuera eta ematen digu ideia bere kantitatearena, eta hemengo pikoa ere kuantifikatu dezakegu. Eta egin dezakegu erratio bat, esaten diguna, hauek dira emeak, eta hauek dira arrak. Bale? Eta hau patentatu genuen. Ez gara beratzegin, baina patentatu genuen. Ongi, ez bakarrik hori. Egin dezakegu ratio honek esaten du, emeak eta arrak desberdinak dira. Baina intersexak, larritasunaren arabera zenbat eta arrauts gehiago izan, orduan eta 5S gehiago ekoizten dute. Beraz, orain daukagu metodo matematiko bat, esateko intersex bat daukazu. Eta, emetik aurrera, edo da ovarioa, edo da intersex bat. Eta Mazinger Z ikusten zenutenak, ezagutuko zenuten Dassler baroia, eta ezagutu dezakegu Dassler baroia emea eta arra ote den. Bale? Hori da egiten duguna normalean. Bueno, beste test bat antzekoa da tRNA eta 5.8 da antzekoa. Eta bereiztu egiten ditu testikuluak, ovarioak, eta intersexak in between. Vale? Zertarako da 5S-RNA, zertarako da 18S-RNA, zertarako da tRNA. Bakizu zer diran erribosomak? Ez? Ongi, hemen erakutsiko izuet. 5S-RNA behar dugu proteina bat egingo duena genea adirazi. Deitzen da TF-irua, GTF-irua. Honek egiten du genea transkribatu eta gero transkribatu egiten duenean lotu egin behar du eta lotu egiten duenean akumulatu egiten du zitosolean. Ongi, zer da obosito bat? Da lotan dagoen printzesa. Eta lotan dagoen printzesa hori dago printzearen zain. Eta printzea datorrenean, eta ernaldua denean, egon behar du prestatuta sostengatzeko embrioia. Eta orduan obosituak ekoiztu egiten ditu eta metatu egiten ditu hemen erribosomak. Erribosomak dira beharrezkoak proteinen sintesirako. Beraz, amak prestatu egiten du arrautza embrioiak izan dezan behar duen proteina. Eta hori da ikusten ditugun molekulak.
obosituan. Ongi? Ongi, hemengo proteina, GTF3a. Beira? Egin genuen klonatu, lehen esan dizuedan espezie guztietan. Eta klonatu eta gero aztertu genuen nola adierazi egiten zan. Eta ikusten, hau da legatza, emea, arra, antxoa, apenas ez duzue, baina emea, arra, makarela, emea, arra, daukagu proteina bat, bakarrik adierazi egiten dena ovarioan. Beraz esan dugu, arra edo emea. Eta ze gertatzen da intersexetan? Adierazi egiten dena emeen markatzailea. Da gure markatzailea sexuarena. Ongi, gogoratzen zer gertatu dan Gernikan? Guazen ikustera? Bueno, barkatu. Hau zertarako da garrantzitsua? Hau da gertatu egiten denean obogenesian. Metatu egiten da, erribosomak ekoizten dira, porque obositoa da zeula profesional bat. Eta zeren profesionala? Egiten dio erribosomak, lan egiten dutenak, embrioian proteinak sorterazteko. Bai? Ongi. Zer gertatu da Gernikan? Aztertu genuen gure markatzaileak, eta ikusi genuen ovarioa eta barrabilak 2021 oso desberdinak ziran, eta aurkitu egiten ginuen intersexak zeuden in between, tartean. Eta zer gertatu egiten da 2022tik aurrerako testikulo guztiekin? Ez dutela adierazten obositoen markatzailerik. Molekularki frogatu dugu 2021tik aurrera guztiz osatu egin direla gure animaliak. Ongi, ez bakarrik hori. Gogoratu gure GTF3a emeetan ekoizten zan, obositoetan ekoizten da. Emeak, ovarioak, testikuloak, intersexak tartean. Eta 2021tik aurrera, rekuperazion total. 42 SP43 gauza bera egiten du. Eta gauza bera erakusten du. Hemen dauzkazuen markatzaileak. Hau da aromatasa. Honek bihurtu egiten du testosterona estradiol. Hau da, emeetan asko ekoizten da, harretan gutxi. Eta ikusten duzuenez, profil bera ikusten du. Eta da hormona antimulerianoa. Hormona antimulerianoa daukagu arrok, ez emeok. Eta zer gertatu egiten da, 2022tik aurrera, ahar guztiak erakusten dute maskulinitatearen markatzailea den genea. Intersexak 2021an daude feminizatuta eta ez dute ekoizten. Bai? Ongi? Gero, guazen egitera kimika. 2022tik aurrera, egiten baldin badugu animalia hauen kimika, konposatu kimikoak metatu egiten dituzte. Bueno, alkilfenoletan ikusten dugu 2021tik aurrera dagola dilusio bat. Kontzentraziora erdira pasatu egiten da. Ez dira kontzentrazio altuak, eta orain gaude esperimentu hauek berri errepikatzen ikusteko segertatu egin zan 2020 urtean. Baina hauek dira, emaitz oso politak biologo gisa gustatu egiten zaizkiguna kontatzea, porque da success story bat. Egin dute zerbait araztegian Gernikan, eta konponketa ekarri du. Bai? Ongi, zeintzu dira ondorioak? Zeintzu dira ondorioak? Bueno, sinistu idazue. Ikusi ditut gauzak Gernikan, ezin dituzketenak inoiz sinistuko. Ikusi ditut sinoestrogenoak Oka Riberen sorbaldaren atzetik. Ikusi ditut obositoak iluntasunean Testirhausersen geiten atzean. Intersex guzti horiek galduko dira denboran malkoak nola esaten da, euriaren azpian bezala. Beraz, denbora bizitzeko. Zer esan nahi du honek? Honek esan nahi du intersex egoera guztiz itzulgarria dela gure arrain espezian itsasadarrean. Eta biologikoki oso esanguratsua da.
baina ni oraindik 10 urte gelditzen zaizkit jubilatzeko. Eta galdu egin dut nire ikertzeko espeziea. Orain Gernikara noanean ez ditut intersex gehiago topatuko. Bai? Ongi, hau da nire herria. Bakio, han, Lemoizetik ateata. Zein da orain gure lana? Bueno, gaur, Bakio nire herritik korrika pasatu egin da. Eta hori da laborategian egingo dugun aurreko asteetan. Korrikan egin behar dugu kosterita bat. Nire kuadrian esaten da kosterita bat. Kosta guztitik, pasatu behar gara ikusten, leku berriak lagintzeko. Beraz, baldin bakizue lekuren bat, non korrokoi asko metatu egiten dan, eta kutsatzaile asko ikusten dan, esan mesedez, eta jungo gara lagintzera. Bai? Bai? Apuntatu. Ongi, hala ere, non gehiago egon daiteke interesa, garatu egin ditugun markatzailearekin, porque korrokoiarekin nik aberatzez naiz egingo. Bai? Ongi, zer da deskubritu egin genuena? Eta honekin bukatu egiten dut, Zer da deskubritu egin genuena oindala urte batzuk? Gure indizeak esaten digute ere emearen garapen fasea zein dan. Esaten digute, hau emea da eta hau arra, baina emetasun hortan zenbat eta ugaltze garaitik hurbilago egon, gehiago ematen dute arrak direla. Beraz, ezarri dezakegu zein dan ugalketa fasea arrain espezieetan. Eta hau oso espezie garrantzitsua da, oiarra. Porque da, nire alabak jaten duen arrain espezie bakarra. Eta da, ekonomikoki garrantzitsua. Bale? Ongi, zer da ekonomikoki garrantzitsua? Tunidoak dira garrantzitsuak. Eta hemen duzuen nire semea. Gaur, Seycheletan dago. Bai? Bera, atunen arrantzuan dago. Eta hori da bere barkoa. Bueno, ez da bere barkoa, bertan kamarote badauka. Bai? Eta Indikoan arrantzatu egiten ditugun espezieak dira egaoria, bai? Dira sabel marraduna eta dira moja. Dira 3 atun espezie nagusiki arrantzatu egiten ditugunak. Eta daukagu flota oso handia Indikoan. Eta hori aztertu behar da. Sostengarritasunez aztertu behar da ia zenbat arrantzatu dezakegun. Ongi? Histologikoki nahiko zaila da hauek sexatzea eta esatea zefa garapen fasetan dagoen, eta aztitik kontaktuan jarri ziren gurekin ikusteko ia lagundu genezaken gure markatzaile molekularrekin ezartzen ze garapen fasetan dagoen. Porque hau oso garrantzitsua da. Emeak ezarri egiten dute zenbat kume egongo diran urrengo urtean. Beraz zenbat arrantzatu dezaket. Ongi, hau da mojarekin egindako azterketak, eta oso ondo bereiztu egiten ditugu arrak eta emeak. Bai? Oso ondo. Eta, hau da, gure flotak arrantzatu egiten ditun aleak. Beste adibide bat. Hau da, egaoria, gehien arrantzatu egiten dugun espeziea Indikoan. Eta, garapenaren arabera, ikusten duzue, 5S pikoa gerota txikiagoa da, eta 18S-rena haundiagoa da. Hau da, kuantifikatu dezakegu, baldin bada, animali bat dagoena fase goiztiarretan, edo fase berantiarretan. Eta honekin egin ditzakegu kuantifikazioak, eta egin dezakegu errankin bat. Eta errankin horrekin, badakigu, ale hori, baldin badago errutzeko prest edo ez. Gure arrain flotak, daukagu etxe bastar egiten du ultrafreezing, egiten du -60 gradutan kongelatu egiten ditu laginak, eta flota gehienak egiten du -16 gradutan ensalazon, egin salmueran, egin laginketa. Hau ematen ditu lagin oso onak aztertzeko, hau ez horren onak. Baina bi teknikekin gai gara esateko ze garapen fasean dagoen atuna. Egin ditzazkegu bien datuak batu, orain ditugu 100 individuen datuak, eta ezarri dezakegu zein dan garapen fasea. Hau, hemen aurkeztu egiten du lehenengo aldiz. 2 aste barru, Australiara noa eta bertan kontatuko dut. Bai?
Bueno, oso garrantzitsua zientzian, eskerrak ematea dirua ematen dizunari, eta hauek dira dirua digutenak, porque noitzean behin dirua ematen digute, eta garrantzitsuena. Viva la evolución eta zientzia izan dadila zuekin eta zuen espirituarekin. Bueno, eskerrik asko, Ibon. Ez da asko. Aurrikuspenak gainditu dituzu eta hundiak neuzkanik, hasieran esan dizuet, divulgatzaile bikaina dela eta ondo frogatu dula esango genuke. Baina gainera primizia eman diguzu, osea, privilegiatua gara. Eskerrik asko, zorionak egindako lanarengatik, ezta? Lortu dezuelako batetikan froga argi eta garbilak evidentzia, atzera bota ezinak, ze mesede egin dezaken horrelako interbentzio batek, ez dakiz zenbat milioi euro izango zean, askoretzean izango, ez da? Hor Urdaibaien egitea. Ez dakit, datuak egon behar duten, non baiten? Baina ez dakit zeintzunean. Bueno. Alan bere, urrengoko hilabetean kosterita hori egingo dugunean, bai? Nire kuadrian kosterita da, juten garenean kostaldetik, baina tabernaz taberna juten gara. Kasu honetan jungo gara lagintzen, bai? Eta aurreko puntua lagindu behar duguna da Lamiaran, Bermion, ikusteko Gernikatik Bermiora eraman dena ia nolako eragina duen. Ezberdintasun oso handia egongo da, zeren Gernikan urremaria ez da oso handia, orduan kontzentrazioa garrantzitsua da, eta hemen jarioa da itsasora, eta hor ja, diluituko da, neurri batian, beti gerlituko da zer, noski, baina, behintzat, bai. Baina, hori arrakasta kasua da, eta orduan, esportagarria, beste leku batzutara eta konbentzitzeko ere, esan detena, evidentzia sendoak, ez da? Eta bestea hori, ikustea balio dutela indikatzaile hauek edo landu dituzuen markatzaileak, beste lan hauetarako, ez? Ikusteko geroa, zenbateraino arrantzatu daitekeen, eta, kuoten kontuarekin horneiko eztabaida izaten da, eta beti ere, datu zientifikoak izatea. Orduan, ondo. Bai, azken finean nire semeak 21 urte dauzka. Eta horre, bidea dauka. Bai, zerbait ez, eman berko diezu, ondo, ez da txarra. Pentsatzen dut, izango dituzela galderak, zoriontziaz gain, eta hemen entzuten gaituztenak etxetik, zuei ere eskerrak eman, noski, hor zaudetelako, eta jarri digu hemen, mi esker, oso interesgarria izan da, oso azalpen onak eta garbia jarri dituzu. Hau ere etxetik jaso duguna. Zuek ere badakizu, galderak egin ditzazkizuela, hemen zaudetenok, eta berdin online jarraitzen ari zaretenok. Hori da. Hola, ha sido una maravilla. Lo siento no hablar en euskera, pero me entienden, ¿verdad? Entiendo perfectamente. Gracias. A ver, me ha quedado un poco caótico lo del hermafroditismo. El hermafroditismo, y lo digo porque estoy haciendo un curso de intersexualidad en personas. En teoría es biológicamente alguien que se puede reproducir a sí mismo, no necesita a nadie. No. Entonces, no he entendido muy bien lo de que al final el hermafroditismo se va a terminar porque evolutivamente Darwin diría que irían hacia machos o a hembras. Eso es lo que no me ha quedado bien claro. Gracias. Evolutivamente, la aportación del hermafroditismo es que se ahorra el cuerpo del macho y permite el intercambio de material genético entre dos individuos. Si la fecundación no fuera cruzada, fuera dentro del mismo individuo, no habría recombinación. Al final estaríamos jugando siempre con la misma información genética. Existen catalogados unas 31.000 especies de peces teleósteos, ¿vale? De peces óseos, y de esas 31.000 especies de peces teleósteos hay catalogados unos 500 especies que son hermafroditas. De esas 31.000 especies no sabemos todas cómo se reproducen, sabemos unas 4.000 cómo se reproducen. De esas 4.000 que sabemos cómo se reproducen, 500 son hermafroditas.
y especies que sean hermafroditas simultáneas son unas 100 y pico. Hermafroditas a la misma vez, ¿vale? Al mismo tiempo. Solo hay una especie en la que se ha certificado fecundación intraindividuo, que el espermatozoide fecunde al ovocito del mismo individuo. Es una especie que se llama Cryptolobias marmuratus y es una especie del sureste asiático y no es normal. Puede suceder, pero no es lo más normal, ¿vale? Cuando es un espermatozoide que fecunda el ovocito de otro individuo, pues entonces tienes entrecruzamiento genético, ¿vale? Mucho más fácil de imaginar. ¿Qué nos gusta a nosotros en Euskal Herria? ¿Qué nos gusta comer? Bueno, en Bakio religión. En Bakio religión comer una cosa que todos creemos que viene de Galicia, ¿que es cuál? El percebe, ¿vale? Y los percebes, todos sabéis que viven en colonias, ¿vale? Y viven en colonias y son hermafroditas. Y todos habréis oído alguna vez que la especie donde el pene tiene mayor tamaño en relación al tamaño del cuerpo, pues son los percebes, no exactamente los percebes, los balanos, ¿vale? Los percebes, bueno, están en la corriente, entonces sacan el pene, viven en colonias y este pene puede fecundar a alguno de los individuos que está junto a él. Es siempre una fecundación cruzada. Pero, por ejemplo, hay una especie que me gusta mucho, se llama Black Hamlet, no sé cuál es el nombre en castellano ni en euskera. Es como un mercadillo de ovarios y espermatozoides. Cuando se encuentran dos individuos, ¿no? Son hermafroditas y se pueden reproducir, al ser hermafroditas se pueden reproducir uno con el otro. Pero ¿qué es lo que es muy caro de hacer? ¿Qué es lo que cuesta mucha energía? ¿Qué cuesta mucho? ¿Hacer espermatozoides o hacer ovocitos? Hacer ovocitos, ¿no? Entonces cuando se encuentran, dicen, venga, vamos a hacer niños, pero, oye, ¿cuántos huevos me vas a dar? Y entonces dice, pongo 4. Entonces el otro pone 4. Es un mercado de ovocitos. Y luego los espermatozoides son fáciles de poner, ¿vale? Pero en especies hermafroditas hay comercio por el ovocito, porque lo que cuesta es producir el ovocito, ¿vale? Y aquí tenemos algunas de esas especies, Xiphophorus maculatus da horietako bat? Está Bati hermafroditoa. zenaulako eta horregatik. Ba ez dut topatu, Ja? esan dezuna. Bestea, Ribulus marmuratus sanberizen zaharra. Ribulus marmuratus. Azalduko da. Jartzen duen? Bueno, berdin du, da, jakiteko nola izena duen. Ya, pero os he enseñado quién era Dios, ¿no? ¿Quién era Dios? ¿Quién es Dios? Darwin. Darwin, ¿no? Y sabéis que él hizo un viaje por el mundo en un barco, ¿no? En el Beagle. Y llegó al Reino Unido en el año 1839. ¿Cuándo se publicó El origen de las especies? En 1859. Uy! Eso significa que hubo 20 años desde que volviera del Beagle hasta que publicó El origen de las especies. Se ha especulado mucho sobre qué hizo durante ese periodo. El origen de las especies ya vino con la idea en el barco, pero que el libro lo guardó en el cajón, ¿vale? Era muy joven y necesitaba un nombre para sí. Y para conseguir este nombre y que la sociedad científica le considerara una persona de valor, decidió invertir en un grupo de animales bastante especial, los cirrípedos, ¿vale? ¿Un cirrípedo cuál es? Los percebes. ¿Por qué? Porque cuando fue a Chile encontró un individuo, los cirrípedos todos son hermafroditas, o se creía que todos eran hermafroditas, y encontró un individuo donde no encontraba la parte hembra, encontraba la parte macho, o eso creía, y le llamó Mr. Arthrobalanus. Y se dedicó durante más de 10 años a redactar una monografía sobre los cirrípedos, 3 volúmenes, y luego publicaría El origen de las especies. ¿Qué pasó con este Mr. Arthrobalanus? Cuando siguió viéndolo, analizándolo, descubrió que lo que había traído realmente era una hembra, no era un macho. Y
tenía parte masculina, pero eran pequeños parásitos que estaban sobre el cuerpo de la hembra y que fecundaban a la hembra. Imaginaros, esto es evolución a la vista. Es una especie que es hermafrodita y está en la fase de expulsar al macho. Y este macho se convierte en un parásito solo macho que fecunda a la hembra. Es evolución en un individuo. Fue su momento eureka, o pudo ser su momento eureka, en el que, ¡plaf!, the origin of species is true. ¿Sí? El sexo o la reproducción sexual es mucho más divertida de lo que nos vende la televisión. Beste galderarik? Bueno, mani galdetuko dizut. Espezie batzuetan temperaturak ere eragiten ditu sexu bereizketak, ezta? Hemen inguruan ez dakit horrelakorik badago, zeu igual hainbesteko, baina klima larrialdiakin ikusten da joeraren bat, hor ikusten da aldaketarik egon daitekeela? Eragin dezake, gure espeziean ugaztunetan oso agia da. Gu dauzkagu kromosoma sexualak, eta kromosoma sexualak agindu egiten dute. Isa baldin bazara, garatuko zara eme gisa. Eta baldin bazara isa y-koa, hasiko zara sasi eme bat izaten, eta gero garatuko zara ar gisa. Hori da, escrito en los genes. ¿Vale? Arrainetan, badago ere kromosoma sexuala daude, ez espezie guztietan, batzutan ez dago kromosoma sexualik, baina sexua dago determinatuta genetikoki. Hau da, geneek esaten dute arra edo mea izango zaran. Baina hori ez da agindu oso fuertea, ingurunea gailendu daiteke horren inguruan. Eta temperatura da faktore bat. Badaude espezie batzuk, temperatura batetik gora, garatu egiten direla gehiago argiza, beste espezie batzuk, temperatura batik gora, garatu egiten dira gehiago emegisa, edo alderantziz. Bai? Horregaitik akuikulturan, adibidez, zenbait espezie gehiago dira Mediterraneoan garatu egiten dira, porque temperatura horietan lortu egiten dituzue ar gehiago edo eme gehiago, eta espezie batzuetan arrak hasi egiten da arinago, beste espezie batzuetan emeak hasi egiten dira arinago, eta orduan akuikulturan asko erabiltzen da, segun eta ze temperaturan izan animaliak lortu egiten dituzu arinago hasiko diren individuak. Bai? Eta adibidez hemen amuarrainak, bai? Bai. Amuarrain guztiak hemen akuikulturan garatu egiten direna guztiak dira emeak. Bai? Zeren emeak askozaz arinago garatu egiten dira. Eta eroisi egiten dira superemeak diran arrautsak, beti emeak izateko. Bai? Baina, adibidez, lupia, la lubina, bai? Lupian, temperatura igo egiten denean, normalean garatu egiten dira argeiago. Bai? Orduan hor, lehen ezotek enduna ez, berotzarekin eta gertaliteke, guain daun oreka edo, pixkat aldatzea populazioaren jokabidea ere. Bai. Badaude, gu ikertu egiten dugu zein dan kutsadoren eragina, baina badaude ikerketa talde asko, temperaturaren eragina aztertu egiten dutenak. Baina hori oso argia da, ikusi ditugun sexua aldatu egiten duten animaliek. Inkluso baldintza sozialek eragiten dute. Erakutsi dizuet Dontxeia, bai? Espainolez Julia, bai? Bakion eta Bermion txilipitxerue. Txilipitxerue guztiak dira emeak, eta dago ar bat. Eta ar hori da sasikume bat. Kriston estresa jarri egiten du ume guztiaren artean, da el machito, eta orduan estresatuta dauzka. Estresatuta daudenez, eme gelditu egiten dira. Desagertu egiten denean ar hori, estresa desagertu egiten da. Eta estresa desagertu egiten denean, orduan sexua aldatu dezakete. Baina normalean, haundiena aldatu egiten du sexua, eta orduan, hasten da, sasikumearen egiten, eta estresa inposatzen beste arrainetan. Eta horri deitu diozu ordean faktore soziala. Bai.
bai, estresatzaile hori. Bai. Bueno, payaso Nemon, Bai. hori bai, faktore sozial bat ere bada. Baita, bai. Bai. Hori da. Mhm. Beste galderarik, bale, eskerrak, ze bestela ni hemen. Sí que tengo una curiosidad. He entendido, porque bueno, tampoco se veía muy fácil, ¿eh? Ya, tienes una potencia de voz importante. He entendido. Sí, soy pequeñito, nariz grande. Pero y... entre esto y la altavoz luego se costaba oír. Bueno, lo que quería decir es que he entendido como que uno de los estudios en la ría de Urdaibai, bueno, de Guernica, bueno, que había una situación que se revertió cuando se desplazó la depuradora. Entonces, claro, mi pregunta es, lo que salía de la depuradora sigue saliendo. Todas las depuradoras que vierten al mar, colectores, 50 kilómetros, lo que sea, entonces eso, tarde o temprano, no se sabe ni cómo, pero va a entrar, ¿no? Vale. Sí. Hay dos factores aquí. La depuradora de Guernica era una depuradora muy antigua y solo tenía tratamiento primario, no tenía tratamiento secundario, ¿vale? Y vertía en un cauce fluvial que en marea baja es bastante reducido. Esto significa que cuando vertía las concentraciones eran muy altas, ¿vale? Concentraciones de alquilfenoles, para que os hagáis una idea, el octilfenol y el nonilfenol vosotros lo utilizáis en el jabón para limpiar, ¿vale? Y son compuestos estrogénicos bastante potentes. En la Miarán tienen tratamiento secundario, por tanto, tienen mayor capacidad de tratamiento de los compuestos químicos y no vertirán tantos químicos como el que vertía Guernica. Además, vierten agua abierta, ¿vale? Fuera del dique, ¿vale? En Franchunache, pero no sé si conocéis Bermío, cerca de lo que... ya yendo hacia mi pueblo. Yendo hacia Baquio. Entonces el factor de dilución es grande, pero también vierte bastante menos, ¿vale? Por ejemplo, nosotros también hemos estudiado alrededor de Galindo, que es la depuradora de Bilbao. Es la depuradora más grande de Euskal Herria, que trata las aguas residuales de mucha gente. Allí los efectos hemos visto efectos de xenostrógenos, pero no tan potentes como los que veíamos en Guernica, porque esa es una planta de aguas residuales que funciona muy bien. Aparte de eso, lo que pasa es que allí también tenemos contaminación en el fondo por metales, entonces pues hay demasiadas señales y la señal endocrina no es la más potente. Otro sitio donde hemos visto recuperación es en Pasaya. En la Herrera, aprovechando que somos amigos de los de Asti, pues hemos muestreado mucho allí en la Herrera. Y allí teníamos prevalencias bastante altas de intersex, hasta un 50% de los machos que producían ovocitos. Pero ha habido actuaciones en la planta de aguas residuales y en los últimos años que fuimos, no sé si es porque el esfuerzo de pesca no fue el suficiente, pero no encontramos más intersex, por eso abandonamos ese punto de muestreo. Quizás si invirtiésemos más encontraríamos alguno, pero bueno, ahora vosotros sois los que me tenéis que decir a dónde tengo que ir a muestrear, no sé, a Loyola o... Bueno, mientras tanto, hemen zorionak ematen dizkizute, hemen esaten du nere bikotea transmisioa ikusten entzuten ari da, ez da zientzialaria eta oso ondo ulertzen duela dio. Eta gainera ondo pasatzen nahi dela, orduan zorionak. Zientzia ondo pasatzekoa da. Ba horregatik, hau dugu hemen bezala, ze. Ostegun arratsalde batian. Bai. Eta leno klimarena aipatu dut temperaturari lotuta, baina beste gauza bat ekartzen duena da, fenomeno meteorologiko muturrekoa gehiago daudela, ezta? Eta euriteak ere gehiago izango dira, lehorteak bai, eta horrek bai eragiten dio baita ere, funtzionamendu egokiari askotan, euri jasa hundiak eta balima daude, gertaliteke isuriak egotea horrelako araztegietatik eta bar, Bai. eta baita lehortea daudenean, konzentrazioa areagotzen da, bueno, itxazabalean ez, noski. Baina ibaietan eta bai. Eta gogoratuko duzuen jarri dudan argazkia, non esan dizuet hau nire herria da, bueno, bai. Lemoizetik ateatako argazkia da. Bai. Oso saturatua zeon, baina bai. Hori da atxukarro punta, bai, Lemoizeko zentrala dagoen tokia,
eta ikusten zenuten ura oso Bai. guer zegoela, ez? Bai. Hori zan, oindala 2 urte nola egon ziren kriston euriteak, eta euritea daudenean araztegiak zabaldo egiten dituzte. Zabaldo egiten dituzte, eta horian jaurtiki egiten dute itsasora, eta orduan egoten dira bakterio asko itsasoan, bai. Kasu horietan, larriena izaten dira bakterio izuriak ur kontinentaletatik, eta, bai, baina oso diluituta juten da, itsasora juten denean. Vale? Horren arira, karo, nik kontatu dizuedan arraina, korrokoia, bai, da itsasadarretan ikusten duzuen espezie bat, bai? Baina da itsasoan ugaldu egiten den espezie bat. Atea egiten dira abendu urtarrila partean, itsaso juten dira eta bertan ugaldu egiten dira. Baina gero larbak oso gaztea direnean, 2 hilabete dituztenean, sartu egiten dira itsasadarrean. Beraz, etorri egiten dira itsasotik, dana dago oso diluituta, baina oso txikia direnean, sartu egiten dira itsasadarretan, eta orduan izaten dira esposatuta konposatu kimikoekin. Galdera da, itsaso zabaleko arrain espezietan ikusi izan da honelako eraginik? Ikusi izan da, baina oso gutxitan. Bai? Bai, dilusio efektua existitzen da. Bai? Hemen galdera badaukago, Inma galdetzen du, para calcular la frecuencia de puesta en peces mediante la datación de folículos postovulatorios, ¿se podrían utilizar los marcadores genéticos de los que has hablado? Bueno, eso es lo que estamos intentando hacer. Euskeraz ulertzen du. Baina ez da gai galdera euskeraz planteatzeko, esaten du ulertzen dula, baina bere maila euskeraz galdetzeko ez orduan ba. Hori da, saiatzen ari garena tunidoekin egiten. Gure korrokoiekin arazoa da jun behar garela eta arrantzatu behar ditugula, eta arrantzatu behar ditugu guk, eta nire semea arrantzalea izango da, baina ni arrantzuan oso txarra naiz, bai? Eta bota behar da mua, eta normalean ez ditugu populazioa ez da nahikoa, bai? Gainera, ateatzen dira itsasora ugaltzera. Beraz, azterketa horiek kostatu egiten zaizkigu arrain honekin egiten, bai? Eta gainera, aipatu egiten dituen analiziak askozaz garrantzitsuagoak dira garrantzi komertzialeko espeziekin. Ongi, nor lan egiten du garrantzi komertzialeko espeziekin, astikoek lan egiten dute, ez? Eta bertan lagun onak ditugu, batzuk gure doktore gaiak izan dira, eta etorri zian. Eta tunidoekin hori da saiatzen ari garena, bai? Lehenengo eta behin guazen deskribatzera zein dan obogenesiaren garapena, hau da, obositoa nola garatuz di joan, eta gai ote garen ze fasean dagoen, eta gero bestelako horrelako gauzak ere ikertu beharko genituzkeen. Oraintxe bertan 300 ale baino gehiago ditut kongelagailuan aztertzeko. Ez ale osoak, bakarrik ez atitxoak obarioenak. Bueno, eskerrik asko Inma galderarengatik, eta esaten didate volumena itzulpenarena ez dela oso konstantea. Batzutan ez dela entzun ere egiten, dana dela, esan dute guaino beto, eskerrik asko. Eta, bueno, azkeneko galderaren bat balima daukazue. Intxoin segundu bat, ekarriko dizuten mikroa, eskerrik asko. Kaixo, bosteze biomarkatzaile hori guztiz ondo funtzionatzen duela baldin badako ezue, zein izango litzateke joera, histologiako laginak ez egitea, edo metik aurrera zuen teknika honen bitartez faseak zehaztea? Bueno, zu ni baino hobeto ezagutzen duzu, nola den tunidoen obarioren garapena. Gure teknologia jarri dugu espezierik eta zailenekin. Korrokoian, obosito guztiak dijoazte en alegre biribilketa. Danok garatu egiten dira batera. Nago fase hontan, eta nire ingurunean dauden obositoak daude fase berean. Urrengo pausura, obosito guztiak egiten dute pausua. Urrengo pausua, guztiak egiten dute batera. Dira espezie sinkronikoak. Eta gertatu egiten da, erruketa bat. Arrautza jarri egiten dira, momentu jakin batetan, plaf, y jazta, hasta el año que viene. Bueno, tunidoetan ez da horrela gertatzen. Tunidoetan, dijoazte paketeka. Eta obario batetan dituzu garapen fase goiztiarretan dauden obosituak, fase berantiarragoan dauden obosituak, fase oso helduan dauden obosituak, eta
ia urte osoan zehar egiten dituzte erruketak. Jarri egiten dituzte paketeak, plaf, plaf, plaf. Eta gure markatzailearentzako da eszenariorik eta zailena. Eta naiz eta eszenario horren zaila izan, gai gara esaten ze fasetan dauden. Hori da niretzako oso sexia dena lan honetan. Gauza zailak oso polita dira biologoentzako. Konbentzitu gaituzu. Bai. Bai. Bueno, esan dizuet patente badaukagula. Bai. Ezaki, besterik ez baldin badao, eskatuko dizuet, txaluak eskatu baino lehenuo, betetzeko mesedez galdeketa, jakiteko zein dan zuen iritzia, hobetu alizateko, hemen egiten dian jarduerak eta abar, eta hauen bai, txalo eta eskerrik asko benetan gaurkoagatik. Eskerrik asko.